Herri irratian, Komatxo artean. Entzule lagunak, literatur jarraitzaileak herri irratiaren sintonian zaudete, Komatxo artean literatur saioa. Udazken berri zahar baten menturan iritsi ginen, bai, hori lau aste, eta udazken edo larrazkenean barrena murgilduta goaz, bagoaz, bidean bide, literaturaren ibilbide honetan. Eskerrik asko bai, gurekin bide egiteagatik. Ona, literatura maite duzen horiek, printza bat, Joseba Sarrendiaren Lagun Izuztua liburutik hartua. Paulo Zetzan, idazleari maileguz hartua. Gu denok, izakiak zein gauzak gutxi gora bera eguzkiaren beraren ondakina baizik ez gara. Bilatua eta antolatua. Eguzkiaren oroitzapena gara, munduaren azal ozean zuak harturiko pospolondarra. Horra, gure literatura eta gure idazleak bide lagun ditugula Komatxo artean saioa eskaintzera goaz. Ongi etorri. Goaz bagatoz eta lehenbizi erreseñak azalarekin. Hiruko izeneko liburua Itxaro Bordarena aipatuko dugu. Bilbo Dub Kronikak, Padi Rekalderena. Kronikak Rekalderenak, erreseña gureak. Azteko idazlea deritzen txokoan, Alaiz Olaizola, agurtuko dugu edo errezituko dugu. Zereko zera zertzen delako zereko zerarekin, oixe baitu lehen liburuaren izenburua, eta Clitemnestraren itzulera, horra izenburu bitxia beraiek. Biografia talean Isaac Asimov. Horra beraz, gure hitzen lagun artean gelditzera gonbidatuta zaudete, idazle gonbidatuaren gustoko musika lagun. Saio hau Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Departamentuaren babesarekin egiten dugu. Tarte honetan entzuleok, bi liburuaren erreseñak eskainiko dizkizuegu. Batetik, Itxaro Bordak Albert Damian kaleraturiko Hiruko liburuarena, eta bestetik, Padi Rekaldek Susan argitaratu duen Bilbo Dub Kronikak izenikoarena. Lehenengoari dagokionez, narrazioa, saiakera eta antzerkia erabili ditu Itxaro Bordak Hiruko liburuan, askapen borrokaren mistikari aurre egiteko orduan. Herriak bizi behar du lelopean, iparraldean borroka armatuan murgildutako gazte batzuen bilakaera azaldu du. Arte ilunetik ateratzeko saio honetan dioenez, Euskal Herriak mendetan jasan eta jasanarazi duen bortizkeria politikoaren eritasunaren sendatzeko puntura heldua garela uste du Itxaro Bordak. Eta elpidez antzerkian bezala, gerra handi eta gerra txikiko sofista solas ironikoa landu du bere idazkian. Padi Rekaldek bestalde Bilbo gogorari kantu-kantari erantzun dio. Bere azken poema liburuan agertzen den Bilbo hiria, baita bere kaletan aldiz hotz, aldiz bero ibiltzen direnak ere, ez dira bidaia agentzietako publizitateetan turistak, ez turistak bezala erakarriak izateko turismoaren bertuteen jabeak.
baina guztiz errealak direla ezin uka. Infernutik azken irribarrea atzematen saiatzen da Patxi Rekalde, olerkaria. Emakume eta gizon zaurituen mina bereganatzen, langileriaren borrokak bir gogoratuz. Urrutitik bertaratutako etorkinen amets izoztuak igarriz, zainetatik zein eztarretik sua sartuz, bizitzari zentzua aurkitu nahian, heriotzari agurka gabiltzanen oinatzea islatuz, osatu baititu Patxi Rekaldek Bilbo Dub kronikak liburua. Jendexearen urrats baldarrei erreparatzen die, betiko galtzaien norabideari, haiek dituelako agertzide. Mila gatazka galdutakoak, bizitza luze baten ondoren beren amodio desirak betetzeko gai izan ez direla ohartzen diren lesbianak, Cortez kalera edo La Najako arkupetara biltzen diren giza ondarrak, bezero bila etengabe alegintzen diren prostitutak, kontainer baten kontra ikusten duen jonkia, Lasalbeko zubiazpiko bazter batean bihotzaren erlojua betiko gelditu zaion gizajoa. Itxaro Bordaren hiruko liburuaren eta Patxi Rekalderen Bilbo Dub kronikak izenekoaren errezinak eskaini dizkizuet. Asteburu oro literatur margo bat ekartzen dugu Komatxo Artean saiora. Gure gela honetan margo bai edo kuadro, ugari ipini dugu da. Literatur jarraitzaileek margo hauek ikusteko parada izaten dute, edo irudikatzeko parada. Eta gaur, margo berri bat izan ezik, bi ekarri ditugu. Zereko zera zertzen delako zereko zerarekin, eta Ziltzemestraren itzulera. Horra, tituluak, alaze baitute izena margoek, edo kasurako liburuek, egileak berriz, Alaiz Olaikola. Liburuak ezagutzera pasa horretik, marraztu ezagun gure solarzidaren soslaia. Alaiz Olaikola Borda azteikian jaio zen 1975. Aurrez hezkuntzan diplomatua da, eskola antzerkian hasi zen, antzietan antzerki taldera pasa zen geroago, eta bidean azpeitiko ikaslerik eskolako Lakikun antzerki taldera, iritsi zen, nola baita izan da, han hasi baitzen, eta gaur egun Lakikun taldean ari da. Idazle ere bada, eta horregatik jakinak arre du Alaiz gure artera, antzerki idazle zaritu da, eta gurekin ere egondakoa, joan den Udaberrian, Daniel Andart eta Patri, esango dut, Urkizu, biekin batera inguruan eta antzerkia izpide izan genuelarik. Esan bezala, hainbat lan egilea dugu bera, eta zereko zera zertzen delako zereko zerarekin eta gero, beste batzuk ere idatzi ditu, ez dira berdinak, antzekoa baizik, horrela titulua, espatu ematen ere. Gabalderen rekema, agorafo gabiatuta, esango dugu, izenburuak ez dira nola nahikoa, eta baita ere azkenekoak okerez ganez aurtengo agintzat Ziltzemestraren itzulera. Guk esan bezala, sarreran errepikatu da bere espaitira nola nahikoak izenburuak, bilan horien karitara konbidatu dugu Alaiz. Kaixo, ongi etorri. Kaixo Miguel. Beira, egin dugu sarrera eta bere da berizia eta polita dela,
ez dira, bueno, ohiko izenburuak antzerkirako, edo izat, zuzen horrek zure horrei ditzen dizkietenak, eta postekoa da. Horiek erosia ikusiko ditugu, artean, sarrerakoari, kasu egin aldera, kasu egiten baitiogu, esaten dugu, kuadro edo, liburu hauek, gure gela apaintzen dutela, eta horiek osatzen dutela euskal literaturaren paisaia. Nola ikusten duzu zuzeek euskal literaturaren paisaia hori? Bueno, hor dago, ya está. Nik ikusten dut, ez dakit sekula baina hobeto da, baina novela aldetik, ez dakit ikusten da asko publikatzen dela, gero juten zenean Durangora ikusten dira novela asko daudela, bai euskaraz egiten direnak, gero igual novela gero batek izango duztela nahikoa, ez da? Baina nik antzerkitik ikusita egiten zait, orokorrean, nik ikusten dut, nik neuk egia esan momentu honetan ez dut asko irakurtzen euskal literaturatik. Baitut liburu erosiak irakurtzeko zai dena, denbora hartzen dugunean. Baina, bueno, nik ikusten dut martxan ikoala, eta adibidez Durangoko azoka batean jutentzea, da liburu ez apartean ikusten da jendez, eta mugimendu eta zerbait dago martxan. Ederki, orduan paisai horretan mugiltzeko hainbat ibarretan zaitugu, liburu horiek durazki buruan, baina horretan barrean zoazela nola ikusten duzu zure burua? Nire burua, antzerkia da nik egiten dudana, hainbeste gustatzen zaidana, eta egia esan, nik lehen ere esan nuen, lehen aipatu izala Udaberrian, ez da asko idazten den ia ezer ez da publikatzen, ez da saritu izaten, orduan nire burua ikusten ez, gutxi idazten den garai batean, ni antzerki idazten den horietako gana izela, eta zorionen, izan behin, argitaratzen dituztela gure lanak, eta hori geratzen direla, Daukagu pixu handi diri, badakigu antzerkia azkena, datan eta portzentaien arabera gutxien irakurtzen den genero dela. Hori neuk ere badaki, nik ere esku artean, neronek ere ez da gehien irakurtzen duan generoa ez da utxino ere. Orduan, hori guztia kontuan izan da, hortxe gaude, ez da, zugutu duzun zela margoietan, pintzela hatxo bat. Bueno, aipatu ditugu bi liburu horiek garritu golako beste batzuk ere, idatzi dintzen dezente idazten duzu, sarri idazten duzu, lakikun taldean ere aritzen zara, lana gaina duzu lotuta ere demagun eta idazteari, aurrez juntan diplomatua batzera ere uste dut irakaskuntzan ez eragari, bintzat, egin egiten duzu eta asko, Hau izan zen behin hasi, eta justu hasi nintzen gaina momentu hortan, lehen esan bezala, lakrikunez zeukan behar bati erantzunez obra bat idazten. Eta lehen bizikoa izan zen ez dira berdinak antzekoa baizik. Gero torri zen zereko zera. Orduan, nik egin izan dena da, lakrikunez biuzteti behin, azken aldi honetan, obra berria zerinatzen duenez, obrak nahi honek idazten ditut. Orduan, nik badaukat sorte hori nola esateko. Eta bere lanak, sarituak ez da izaten, ez dira publikatzen. Baina, beti antzetzen dira. Orduan, beti dago, urtero dago, horretxoren bat martxan. Eta kriptometraen ondoren ere etorri da bestera. Bueno, sariak ere hor ditugu, baina liburuak, mai gainean ditugu liburuak, sarituak direnez gero, haiek aipatzearekin batera komentatuko dugu atal hori. Horra, gure sintonia lagun beti ere, kontu kontari eta gure bete beharrak bete aldera, hemen dugu, berriz ere, edo berriz gabe, eta inor urbildu baldin badazken unean jekin dezan, alaitzo laizola. Zereko zera zertzen delako zereko zerarekin. Horra bai, zergi, ipinetako tituloa. Baina, zer beti erantzuten dio eta ezai duzu. Nundi nora liburu hau, eta izenburua bera. Lehenago esango dizu liburua, azkena esango dizut izenburua, azkena torri baitzen izenburua liburuarena. Liburu idatzi eta gero atera baitzen izenburua. Liburua zetorren pixka bat, ez dakit, panukan gogoa pixka esara zarrakin edo zerbait berri egiteko antzerkia. Pixka lehengo antzerki horrekin lana egin dugu, eta halako berrikuntza bat zahar, nola esplikatu bezu, zaharretik hartu eta berrira uztartu, lako zerbait egin nahi gero bestean bezala. Orduan,
ez ara azkarrak egite zitzaidan oso modu egokia. Zintzen pixka liburu bila, eta gotzon garateren bilduma bat, orduan 14.000koak gero beste bat, atera zeniztek gehiago deki. Ura ditzi zen eskuetara, eta zintzen irakurtzen, eta irakurriala obra sortzen. Ez da izan, idea bat daukat, metroaren adibidez metro batean kokatu dago, pertsona batekin, ez da. Orduan, hori baitzegoen oso argi, baina gainontzeko historia jundira sortzen ez da erantzarren arabera. Egin duen olako aukerak eta bat, 14.000 irakurri, 300 aukeratu, 150 maratera, eta hori zira. Helaraziko dugu intzuleari ez obra osoa obra ikusteko, taula gainean jokatu izan da. Bai, egin genuen lakreko. Liburua ere hor dago, eta justu Toribio Alzaga saria eta Euskaltzaindiak BBK fundazioaren eskutik edo, bien eskutik ere kaleratuan. Normalki liburu hauek ez dute aparteko azalik, baina, kasu honetan badu berea, eta uste polita dela ere. Bai, gaina komentatu nahi nuke dut, hau egin zuen bere garaian, Begoña Intxaustegi, hau beha, izan da unibertsitateko irakaslea, arte ederretan, taula, eta beha margotzen du, poesiara idazten du, beha da artista oso bat, ez da. Bilbon bizi da, eta adizkidea, aspaldianik adizkidea eran partetik, eskatu nien berak egiteko. Oso gustora geratu nintzen. Egia esan, esplikatu nien pixkat obra zertazan eta hori, eta nik uste dut nahiko ondo adierazten duela. Salbusten bat bada ere, esan dezagoz, 2001ko liburua izaki, eura 42 zaila zahar, herri filosofia, eta saldu diguzu ez, bere sana, eta bere funtsa, gero ikusiko dugu segituan baina bada, sinosiaren barruan azaltzen duzun gauza bat polita. Kontua kontu, ez asmatu zein den errepikatzen bere zaila zaharra. Hori da. Esatu bere galderan datorrela, ez erantzuna edo okerna egin. Bilatu duzu? Bakarra zegoen ez, bere barruan, obranen barruan, nire oso zaila dela, ez? Batez ikuslearen entzat ezberdina ere ikusten nahi, baina bilatzea zintzen errepikatzen zen esan ezagori. Egia esan behar baizut? Baina behar baztuta ere. Bai, inoiz akordatzen zintzen. Bai, badaki zintzen. Esan ezake? Bai. Oilosofia baino, ez, filosofia baino, oilosofia hobe. Uste hori zela errepikatzen zen, bagara. Filosofia baino, oilosofia. Sopa, bai, betire, irola aldean edo azpitze aldean esan da horrela, raporita oso, eta tira, bere nolaiteko funtzioa ikusi badugu ere, zereko zera zertzen delako, zereko zerarekin, metroan kokatzen da. Metroa ez dago esan zein metroan, eta gari batean gure burua segurazki kokatuko genuke edo obra, Euskal Herritik kanpo. Gauri honezkero gira Bilbon metroa, dena den nola bururatu zitzaizun, egokia iritu zitzaizun, metroan kokatzea. Hor gauza asko daude, nik behintzat antzerki bat burutzerakoan, pentsatzerakoan gauza askorekin pentsatu behar duzu. Nola nahi zen ni antzerki idazle beti talde praktikoaren zati idazten duena, amazeurra egan dartetik kontutan izan behar duzu beti, bai kasu honetan, idazte ditutan guztietan, ia guztietan, nolako eszenategi bat erabili beharko dugu, aldaketak gutxi jasan behar ditu. Ez daukagu baliabideik, ez daukagu pertsonali. Orduan izan zan, toki zehatz batean kokatu behar dago. Eta pertsonaia asko pasatuko diena bertatik, ez da emateko dinamika eta bizitasun hori, ez da komedia bilakatzeko dela. Horregatik batean zen metroa, Bilbokoa bakarrik ezagutzen du, egia da ez dago Bilboko metroan bilkatuta, ez dago, Bilbokoa oso berria da, eta Eusebioren... Ordurako berriago, 2001ko gara, eta lehenagotik erizaitu da, baina etorri zen gogora, ez? Eta dena ere, etorri zen gogora ere, azpitza eta ezpitzea, nire horrek ezagutu baitu txikitatik eta Zumarragatik, Urrutxutik eta, Zumaian egiten zen horrela trena eta hola, ez itzak ere olako lekua ez da bera, eta gutxia horik ere, baina tira, alako gertokitxo batean gertazitzen. Hori da. Gertazitzen eta personaiak, tira, Eugenio protagonista delarik, han bizi baita gizona, hizkuntza beratza du, eta lasai aritzen da berriketan, ere filosofiaren, oilosofia eta nola gizona. Esan genezak ere, galtzaile, pizkantarian, badu, beti komedia izan da ere, alako, Bai, badauka, alako, eta hori ez da presenitu, esan ez da,
Hori horrela ateratzen, eta antzerki gara batik bukaera uler dezan bukatu indela ze hori irraten bai da beste panorama edarra. Piskat, hori izan modu bakarra, Ez dut nik azpimarratu ikusi dudalako hori bereziki, baina nun baitetik azita eta, galtzaile solera da behar esatea, zer horren galtzaile mundu da esatea edo irabazle. Baina, Eugenio hitzaz bai, Eugenio figura hasta la sepultura. Bai, galako ditutu oso maiteagarria egiten zen Eugenioren pertsonaia ez da. Gainontzeko, metrozaina izan badago, drag queen egitako bat, telefonista pixkata ditzera emateko, baina personaiak, angre bat, dirua nahi adina du, baina gordeta edukitzeko zuhurra, ezaira zarren gizona ora saltzen dena eta alako, LNL itxetak pitzor zer nolako jarduna, hor, bateria guztia ustu zen, Zaila izan zazati egin, asko pentsatu barrekoa, batak besteari erantzun behar duen ezarak ilatzen. Euskaldunen modura nordatik gagun bersolari peto izan behar. Ea justu bukatzen duzularik metrozainak esaten dugu zein hori, ez? Bersotikan ez dela inor bizi, zari ere bada, ezaira zarra. Gero neska izan, xerebrea, emakume negartia, Eugenioren gazetako laguna, agian berarekin hilaritakoan berak azaltzen digu pizkat Eugenio izan zenaren hortasuna, biharni, medikua, hor dago trama bat eta guk ez dugu hori azeleratuko, edo azeleratu eta bagaitza batetan. Metroan bezala. Nola nahi ere nola ikusten duzu zure lan hau, lau urte pasa ondoren edo distantzia edo denbora. Zer esango ditut, hau sari jasotzean, batzek egindako lanari ez da sari bat ematea edo jasotzea momentu hortan, hain da garrantzitsua eta gino da horren motivazio bat ematen zu aurrera jarraitzeko, eta gero pentsatzen jartzen zera eta denbora pasatu da, lan honek balio izan zuen hori, margolari eta pasatzen zari, beren aurreneko margoak ikusi, eta oso onda egin nuan, eta esan baitzea, hau nire hasiratako txarra guan, nire esan, gustora nago niri lan eman zidan, baina batez ere disfrutatu egin nuen antzerki lan hori dazterekoan. Ari ginean, esan bezala kontu kontari eta egia, gaztigatu behidiogu entzuleari, zereko zera zertzen delako, zereko zerarekin izendurua zergatik ipini otezion eta abizatu edo aurreratu eta azkenean ez diko argitu alaitze baino, zerazik nire arruz, esan da. Begira, kontua da, obra bidazterakoan gauza bat bain nahi izan nula kontutan gordo. Beste gauza batzu sortu joan ziren bezala hasieratik gauza bat arginekoan. Eta ni herri txiki batean bizina ez, eta herri txiki batean jakin nina, esan bezala, hori asko eramaten kontua da. Orduan obra honen barruan badaude pertsonaia batzuk, Eugenio bera adibidez, ez dakigula zergatik bizi den metroan. Beste bat ere badago telefonoz deitzen abizen dena, eta ez dakigula nori deitzen dian. Gaude itxoiten, batak izango di zergatik dagoen metroa, eta besteak izango di nori deitzen dian. Eta ez da esaten ez da. Horren izenburua horti dator. Zereko zera zertzen delako zereko zerarekin, ez dio ezerta dena dio. Alegia, zerbait esateko gogorik ez daukazunean, ez da hori erantzun bezala oso aproposada. Zetak bilatu nuen, azkenetakoa za, eta hola berezian, eri izenburu bereziok esaten zezialako oso ondo zatu zen. Oso ongi, esan agelitzen da, eta aditzera manta ere, justo, zarkintezkela obran eta pixkat ere obra zabaldu eta gure entzulei helarazi eta holaz eta telefonistaren oso berezi bada, ez? Eta hor ari da, eta, ez azaltzen zarete, baina badauka bere tokia. Bai liburuan eta pesatzen du nik eszenategian eta obraren barruan eta berezitasun asko. Baina bat espezifik ekarri ditugunez gero, eta horrela nola biteko ibilbide bat ere zure idazle zeregin horretan ibilbide bat ere uste dut eta osatuko dugunez gero, orain gontan Clitemnestra, itzulera, aipatuko dugu. Hainbatetan menestra ere, hola, obraren barruan, komediaren aldetik eta deitua da, eta menestra erreza, bada esateak, Clitemnestraren iztera baino. Baina zain guztu, Donostiako hiriko kutsa literatuztari izan zen liburu, aurten, eta orduan ja etorri gara honea, aurten edo
urte honetara, nondik nora liburu hau? Nondik nora, zerkilean hori. Hau izan zen, zereko zera saria jaso ezain pronto, elkarrizketa bat izan lagun batekin, eta zen nion, nire dudak baditut. Komedia egiten dut, eta ez da oso harina hori, ez da oso... Eta antzerki, nik oso gutxi ezagutzen duen antzerkiaren mundua, da guztu eta afizioz baina ez nuen egiten. Eta lagunak zan ziren, zu berkatu baina Grezian egiten zen ere komedia, eta hor dago Aristofanes eta. Aristofanesen liburutxo bat utzizian, gaindeira badagotan nion, begira nintzen, eta donosti da, justo beste liburuari buruzko elkarrizketa, beste zariari buruzko elkarrizketa bat egitean entorrela, autobusean, hola gapatzean, hauxe da idea, ez da? Eta torrela Greziar, perikezen garaiko, Greziar bat, Euskal Herrira. Niri zientzia fizioa eta denboran zeharko bidaiak eta horren beste uste eta pentsatu nuen. Hoxe da, eta hartara ingo dugu Greziar bat, antzerkiaren jaiotzan, gune horretatik pertsonaia eta torrela gure barruan Euskal Herrira. Eta hortikatea zan. Bai, hoxe dugu protagonista edo berta, esaten duzu sarreran, nire bizitzan dauden eta egon diren berta eta Clitemnestra guztientzat. Clitemnestra 2000 eta oain dela 2000 eta 500 urteko personaia da, Kristo horreko 500 urte lehenago sortua jaioa. Baina, bueno, zanpe edo batean gurera etortzen dena, ez? Eta hori bat sortzen gara obra, baina gero etorriko gara. Guai, aurrekoari soako bat eman balin badiogu azalari honi ere eman dizaiogun. Kasu honetan arruntagoa da. Kasu honetan guri behintzat ez zirutan eskatu edo geukera emateko ezer eta horrela atera da. Bueno, bere barruan liburutegi batetara joan eta itxusiagoak ikusi ditut. Esan nahi dut, portada ilunagoak edo erakar bitatzen gutxien. Bai, hori ere aitortu beharra dago, zoritzarrez ere hemen ikusita ditugu. Eta, bueno, estetika badauka bere munta, gaur egunean eta esan beharra dago. Horrek ere balio duela, eta liburua objektu bat bada, eta, bueno, eskutartzen altzerakoan, behar du bere apaindura. Esan dugu, bueno, Clitemnestra pixkat norden, baina geroxiago sartuko gara. Ze aldientan ere, aurreko liburuan, ezara zaharren munduaren barruan, edo filosofia horretan, nola baitu zekit ondo zara dagoen, baina, bizitzeko edo mundua lertzeko erabat izan da, euskaldunok ere munduari eman diguna, ezara zaharren bidez, eta beratza oso, eta aurreko liburuari, honetan funtzio hundi ematen diona. Aldi honetan ere, Greziara bidean, Greziako bizimodura eta hainbat hitz ere bere ganatu edo zeire ganatu behar izan zenuen. Zeik ez dut iztegi bat osatzera, nio? Bai, hau horrela badirudi liburuak eskuetan hartuta bat besteen atzetik datozela. Eta baten egiten dela euskal diran zarra ezaerak eta gainontzea Greziara joan da. Lau urteko aldea bada. Bai, hor tartean egia da obra gehiago ondira, antzestu izan direna, eta gero batean Clitemnestra sortu zen. Ezan denboran zehar egonda alako. Hau izan zen, bazintze pixkat irakurten bereziki emakumean nola bizitzen gara hartan, ezta? Eta gero orokorreko ohitura. Eta hor duen, pixkanak jo nintzen ikusten zenbaitit, eta posible ikusi nun, grekeraz, aintzinako grekera hartak bitzuek erabilita, komediarako baliabidea, zegokia izan zitezkela, den guztet, hor ala itxakita balio izan dutela hartarak, ezta? Horra, Clitemnestra bere itzulera esaten nion alaizi, behin entzun da, errezagoa dela, gero nola baitu ere fonetikaren bidez eta ikasten dugu edo fonetikaren bidez, itzen bidez eta belarritatik ikasten dugu hizkuntza bat. Hala, baldin bada. Eta nirik, baina Clitemnestra, pare bat aldiz beste bat entzunen gero, errezagoa da Clitemnestrek. Hoize dugu protagonista bertarekin batera, eta, esan diguzu ez dela izan, hau eginen horrela, eta kultura unibertsala behar dugu ekarri, ez dela tokietara edo nire liburura ez, bide luzea izan da tartean eta egin bat gauz segurazki gustatuta.
Baina badago hemen, gaztatxo bat beste gauzen artean, beti ipatzen dugu Grezia, demokraziaren zehaska, eta horra saltzen da, ez? Demokrazia gara eta demokrazia dela. Baina, deno dakigunez, demokraziak badu zer hobetua eta alak ematen du behin liburua irakurrita gero, ez? Bai, hala da. Azken finean, behat bidaia bat egin duten boran eta hemen aurkitu da emakume euskaldun batekin. Euskalduna da, berta, ez? Eta pixat, toko egiten dute, bai emakume izateak, bai gare batean, eta bai bestean, eta bestetik, demokraziaren kontu horre. Oso kuestionatua, irakurri behar da, eta... Relatiboa da, baina badu bere ikutsua eta uste dut interesgarria. Ondo azaltzen duzu liburuan, azalpenak izeneko batalean, nondik nora doan, liburua eta dena esatera baita ditzagun protagonistak, ez? Clitemnestra bera, Berta, Ama, Eneko, Esteban, Pablo, Eneko eta Berta nahi arrela dira, Ama da, duari gabe, eta gero Esteban beko bizilaguna, eta Pablo, mota guztietako konponketak egiten dituen gizon hori. Eta, Bertaren etxean, han gauzatzen da, kasuntan antzerkia esan genek, edo obra, ez? Komedia da batez ere, baina hainbat momentuetan badauka bere ikutu ere, ez dut esango nin morala gehiegi edasatea eta horrela, ez? Baina, tristura tartekatzen da, eta baita ere, personaia hauek Clitemnestra tarteko, eta duela 2000 urteko persona izan oso gaurkoa ere, badela konturatzen dira, ez? Eta batez ere igual, hor bai, ez da erabat borondatezkoa, baina bai sortzen egin nintzen bezala, konturatzen nintzen, bien oso garrantzitsua zela niretzako adizkietasuna, ez da? Eta hemen agertzen da, bi emakumeen arteko adizkietasuna. Emakumeena zergatik, emakumeena izelako, eta nik pizi dedalako hori, ez da? Nire ulertu ezak edalako nola izan. Eta hori oso, zenbat eta urrutiago egon bat eta beste denboran, ikusteko zein gertu zeuden, ez da? Adizkietasunaren barruan ere, holako zenbat gauza gertatzen diren. Eta pixka kuriosoa dira, behaien artean egin duten, eta ez dakit erabat azaldu nuen nahi izan ere barruan, hitzekin da izan izan. Eta pixka ikuste denbora urte asko banatzen baitu zer bat eta besteari 1500 urte, posible zela elkartzea, elkar ulertuz eta respetakuz. Gauzazko airean geratzen dira, denbora labur bat. Baina egitako bat da, eta ez da ere gure entzulei helaraziko digu. Eta da, Clitemnestra nola saltzen den esan nahi behita, obra fantasiazkoa da. Hori izan behar da, baten batek esan ari dira, personai bati buruz, eta 2005 urte, dula 2005 urte sortutakoa, eta bizitakoa, eta nola iritsi da, gaurko mundura. Fantasiaren barruan, agian egin baduzu, hau taulatan ikusi izan da, eta uste dut ere, agian nahiko zenuki hori ere aipatu, ez? Bai, nola saltzen da. Hori, kokatzeko. Besterik gabe, hasieratik hemengo etxean agertuko litzateke sekula ez da Grezia saltzen, ez dago ingo referentziarik eszenategian, eta apatean leherketa baten ondoren emakume hori txendetan agertzen da. Berak ez da ginen dago, ez da norekin dagoen, eta bakarrik kontatzen du sekretutxo bat, berak dakiela bere herrira, bere etxera itzultzeko modu bakarra izango dela lokartzen denean. Hasiera batean, bere lan joateko gogoa baldin badu ere, ez bai da menera bat ondo sentitzen, ez bai da bere giroa, bere garaia, konturatuko da denbora pasala, nola badakien itzulin behar duela, nahi eta nahi ez, gustatuko ditzarela Bertarekin, denbora pixka gehiago eta ez hautzea, bizitza lerri da. Hori pixka eta saldo aldera, zegero badira gauza oso interesgarriak, eta zita ere, iztegi bera, zerretik ez, eta ez dakit hori nola entzungo zen esterategian, ematen du joko, desente ere, bere nolaiteko txisteak, nolaiteko irria zerazteko, agora azoka denez, hori gutxienekoa da, ez, baina, hainbat hitz eta hainbat hitz, eta horien inguruan ere, txispa edo gintzal lortu zen nuen, ez? Bai, hori izaten izut, etzan, borondatezko izan ez da iztegi bat egin gode, eta materiala irakurtzen nahi nintzen bitartean, exmoga parentesi harturan askotan zutuko, pantalona edo da, naziri, ez onduan agertu izan. Zaku ditzen jasotzen, jaso gala, gero, liburua, antzerki lana idazten nahi nintzen egian,
hemen ondo sartuko dira, eta gomen, eta hola, antzerkian badakizu eta bat azizan besteak erantzun. Oso bizian alaban, jatzeko orduan ere, sartu joan ginen. Eta ez dakik orain dik nola garatzen den esanate irainean, ez da irantzezta. Ez da intzeztu, nire honek ere galetu legion ere buruari batetan ere, bintzat ondo moldatzen dena da amak ez dauka bate arazorik Zinternezaren esanak eta interpretatzeko. Baina hori oso kurioso da, adibidez berta asko kostatzen zaio emakume ulertzea. Zergat, igual bideak asko irekiagoa ditu eta belarriak ere bai bide batez. Ama da, inguratzen dute jendearen gana ohitua dago, jendearen askorekin bizi izan da, urte gehiago ditu eta adaptazioa asko zerratzen. Ez da arazorik kanari hartzat jotzeko, eta hola utziko dugu ere inoiz edo, inoiz, baten bat urbilduko da liburura, baina jokatzen balin bada, interpretatzen balin bada obra, hori da, guk eman ditugu pintzela batzuk eta entzulea gure ganatzeko. Liburuako laukita pare bat gauza aurrengo atalera pasa aurretik, eta baita ere lehen kantu entzun baino lehen. Zer ide egin duzu idazle gizan, nola sentitzen zara? Horain arte, antzerki idazle izate joka zaitugu, beste jenin horik idatzi duzu ni? Ez, niretzako imitan ditutuin bat edo estera, nire antzerkia da. Eta nola ikusiko zenuke labur bilduta, duela 2005 adibinek egiten estrarekin, baina, bintzat 2001an jasotzen den lehen zariura, 2004 honetara, lehenagotik ere segurazki idatzita izango zenuen zerbait edo liburu bat edo beste, nola ikusten dut bizitza idazle hori? Antzerkia inda mundu txikia, estua, baina, azken zinean, nik momentuan argi daukat, nik gustatzen zaren egiten du. Nik badaukat afizio bat, antzerkia da. Bai egitea, bai ikustean lenean, eta batez ere idaztea. Ni pozik nago, publikatzen badira lanak asko sobeto. Ez zure inorteko eta baina nik uste dut garrantzitsua dela, genero guztietan, eta antzerkian ere, nireaz den bestenak hori berdin da, ez? Baina gutxienez taula gainean antzerki lan hori ez, egina ikustea, azken zinean, ez? Antzerki lan, idatzizko antzerki lan baten azken helburua talaratzea dela, uste delako garbi, eta? Nik jarraituko den, nik normalean zeretzen egin urtean gutxienez obra bat egiten, eta gara baldin badekin. Gutxienez obra txeren bat, eta egia jan denbora egin zango banu, ordu gehiago erekin baina ez daukat. Eta momentuan, oso gustora nago egiten ari nahi zenarekin, eta zizak ere ez genero, arreta berezik ere itzen. Ederki, dekon dizula eta segi horrela, nahiz eta bendik azken agurra ez ditugu eskeni, tarteko musika baitugu, zer gari dugu bat? Karri dut, banda kalitzoa izan den Brasilgo tale bat, ez da demora asko zautzen dudala, nire naia ibili da hor, uste dute hortik zer eta Brasildi bidalizun diska bat talde honena, eta badago berezik abesti bat asko gustatu zitzaidana, batez ere ritmoagatik eta oso Brasildarra, horregatik. Jardim tem uma rosa e é toda sua, é toda sua, é toda sua. E dou meu céu com mais estrelas, e dou a lua, e dou a lua, e dou a lua. No mar, vamos navegar no belém do amor. Tenho pra te dar essa mar, e aonde você for eu vou, amor. Queima como um fogo essa paixão, tudo te darei por teu coração. Vem nessa vida sem te mostrarei, ao meu paraíso te cantarei. Nada mais, nada mais, nada mais, nada mais, nada mais, te amo. Nada mais, nada mais, nada mais. Nada mais, nada mais, nada mais, nada mais, nada mais, te amo. Nada mais, nada mais, nada mais.
jardim tem uma rosa, e é toda sua, é toda sua, é toda sua. Tirou meu céu com mais estrelas, e quitou a lua, quitou a lua, quitou a lua.